bederatzen da irurota maikan hasi izan zikautxo, bertoko jentia, ondarrutarrak asko, eta berriatuan hasi izan. Jentie Mondragonen ikasitxako, ba, berton kooperatioa sortzi erabaki izan, eta ba, kautxuan ideia sortu zen. 50. urte horren nahin intzen dugu pasadan urtien. Kautxuaz lehenengo ingen dune, oin zana, beran dela 50 urte, da kas hartzie, euskera eslotute. Zikautxo kooperantioa industrial del kautxo, ka, ka gazea ipin izan. Gaur egunien, soluzio polimerikutan gaz hartute geixa kautxuan baino, ja plastiko munduen bezartu ga, da compounder parte hori be geuregan hartzen dugu, nasketa definidu, osagai errezeta hori definidu, hemen itxen da etxien, hemen nahaztu itxen da kautxo hori edo plastik hori, material polimerik hori, eta gero ja fabrika hori itxen dugu, eta munduen zier saldu. Orduan, prozeso guztize, gaur egunen prozeso guztize hartute da barrun, eta bueno, ba hori itxen da piezak sortu, automobil gintza, etxe tresnak eta gumientzako parkien lurra itxeko kautxue bai, koloretako kautxue. Regaz batera, ba, bueno, kooperatiba moduen, ongizatie, ondasuna sortu, presan jarraipena eta leharti bai eskualdien, ba, urte askotako, ba, lana sortu eta bueno, ba, ondasuna sortu, azken finen. Zikotxon hamen 501 langilega, 400 da asko, eta ba, 401 ola bazki, eta gero munduen ziar, baia 8 plantatan banatute, baia beste dimensio bat hartu zen, da gaur egunien 2006 gutxi gora beraga, ba, munduko planta guztisek kontuten hartute. 2000 urtien gutxi gora bera, hasi zen nazio ararte teratze prozesu ba, potolo bat, potente bat, eta orduan Europa mailan hasi ginen, ba, Txekia, Eslovakia, on azkenengo plantarikua Rumanian be sartutega, Zaragozan beste plantatxu bat dago, hori Europa mailan. Eta gero munduen zehar, ba, apur bat kontinente danetan. Indiara joan ginen, Indian planta bat daukogu, Txekian, parkatu, Txinan beste planta bat daukogu, eta Mexikon ba, beste bat. Erronka politxe izan zen, hor kudeak eta bat beharrezkoa da, hizkuntza politika bat orokorrien, ez bakarrik euskerana, horren hemen ohitxureia egon da euskera kudeatzera, bai, jente erdaldunekin be bai, eta bueno, ba, horrek lagundu dago, ba, beste hizkuntza be bai, ba, hizkuntza politikan txertatzera, eta bueno, ba, zozelan antolaketa ba, hori, ba, RP-an bitxartez, horre euskeratuteaz gauz asko, nominak be bai, gizabalia izaien be bai, dietteak be bai euskeraz itxendiz, eta orduan leku bakotxen ba, tokiko hizkuntza. Hemen euskeraz da dana, lehenengo berbi euskeraz da, asko sustatzen da, asko bultzatzen da, eta girue oso euskaldun edanetik, ba, politxe da, porque naturalena esan digun euskeraz da. Kanpoko plantetan be bai, ba, euskerazko hitzak erabiltzen diz askotan. Txeko batek, ba, gabe nasketa eskatzen eta gabe esaten da. Ez bakar euskera, ba, kompromiso maila hori, kooperatibismoe, ez dakit oso ondo zaitxik, baina sentidu itxen dabe kanpoko plantetan be bai, nun kooperatiba bat ez tan eurentzako oso ikue, ba, sentidu itxen dabe, ba, Zikautxon beste gauza bat, beste hurbiltasun bat, ba, bai hizkuntzan, bai jentien hurbiltasune. Oztoporik, nagusien edo pentsatu dela, ja, kostumbre bat, hala, eroitxura bat, erderaz, lan mundua erderiaz, ez? Oso lotuta dagoena. Naiz eta gero enpresa askotan, euskeri beti ondan, Zikautxone ondan modura, bai, barraldian da, ba, erramientak eta izenak eta ba, guk itxasuan dauko modura geure hitzak, ba, nik badakitz, asko jakimari bat dauzela enpresa askotan, ba, euren, iztegizak eta daukezen. Daukagu gaur egun gazteak inoz baino preparago, hobeto lan dugu ikasketak euskera zeindabenak, baina gero adibidez, ba, erramienta batzuk, ofimatika eta erramientak eta dira zen modura, igual erdera ara jotzen dabe, eta ez da bez euskera ze lantzen. Da hoz, oitzurak, eta oitzura dira, ba, apurtu behar dira zenak. Globalizazioa, gero eta gizio gauz enpresak globalizata, uste otori oportunidade batzu eta hozela hor, beren erronka dugu, mila erronka, baina bat hizkuntziena da, gu geu, oitxute hon gara igual erderia eta euskeria pizkat zelan kudeatu, zelan egin hori,
Bonek etxen gaitxu ez, euskeria eta erderia, ba, 7-8 hizkuntza kuidatu beharra. Horrek, ba, adibidez modura badaba, oportunidade bat, ba, hobekuntzak etxeko, ez? Zikautxon euskera planak edo euskera batzordeak 25 urte badira hasi zirila. 2010an sortu zen Bagink euskera taldia, Zikautxoko hori, 2013an engenduan, hizkuntza politika bat engenduan. Ez genduan egin euskera, ba, ez dakit, euskera diko, zan hizkuntza politika bat, ba, uste gendulako jazikerati, ja globalizazioa sartu gaua zen, ez ala euskeria kudatu bakarrik, kudatu behar gendula hizkuntza guztizak. Euslan proiektuak urte ban, da hor batu ginen, ba, euskera aurreratua daukagun, euskera kudak eta aurreratua daukagun enpresa talde bat, 13-15 enpresa hor, gu hasik eran ez ginen ikusten, hor liderrak, ez ginen ikusten. Baina, bueno, gero denporiaz, ba, igual sinistu itxen oso hori rola be bai, ez? Ba, daukazula, on jargi daukau erakusle bagarila, ez? Hartun dugu parte zekusatu modura, ba, euslanen gaoz, on esprint daun indeusen gaoz, euskera gileetan gaoz hartun dabe bai, lehartibako maizan. Gara enpresa bat nahiku aktibua. Kostatzen da jentito batia dispuesto gala, ba, onarte ongarinak, ba, beti zan du, bueno, bai, bain gau, deitzen gaitxu eta beti zaten dugu, bai, batzutan kantzaten daude bai, baina bueno, esaten da bueno, saitzik ez lagundu beste batzuri, no? Da bide lagun izan, punto tronkala eta fuerti da leharti bain gauzela. Horrek etzen dau, ba, gutzako euskera plan bat edo hizkuntza politika bat euskereriko, ba, betetzia errezago handitzen goiaz familia, batzuk aurreratua gara, beste batzuk esain beste, baina partekatzen dugu esperientziak, bide lagun gara danok, HPS eta Spriren onduan gaoz, onduan zer da urre, urrez, direktua da komunikazioa da lehin, ba, joe, ara behaldu behar, ez da izer, inber da berba ez dakin oregaz, puf, hori zan, ba, 8-9 beteko, eta esfortzuak, oin da, e-mail bat, dei bat, da gero, erantzuna behar izan, azkarra tira. Esaten dope bai, ondino gitxi garila, eta 7 enpresa, ba, zenbat enpresa industrial dagoz Euskal Herrian. Hor gaoz, da azten, da, bueno, bintzat ilusio faltarik ez dago. Etxian, dana euskeraz. Umeakin, dana euskeraz. Kalian, dana euskeraz. Ba, dana. Larota marra euskeraz. Eta derrepentean lanera etorri eta erdera zen biharra. Hori beda, onura bat norberen... Ostaz, gero arrotasuna, ez? Zatia, jo, nire etxo lan enpresa baten. Euskeri sustatzen da, euskeri presentzian dizia duko. Lana bebai, baina sentimentu bat bebai. Lortu behar du sistema eragileak, RP globalak, telefonoak, eta ez dakin zez, danak euskeraz jartzeko aukera izatea.